Kaixo lagunok, ni Jon Arretxe naiz, euskal idazlea, eta niretzako ohore handia da gure idazleen elkarteko presidentari elkarrizketatxo hau egitea, Garbine Ubedari, eta horrez egin behar dugu hurrengo minutuetan. Garbine. Horla esan da lotxatuko naiz, Ibarran jaioa, ezta? Duela urte batzuk, oin Hendaian bizi zara, okerespa naiz, beste inon bizi izan zara, tartean? Bai. Lasarten, urte batzuk eman itun, han sortu zalako egunkaria, Euskaldunon egunkaria, eta hortan nahitu ginelako. Egian ere bizi izan naiz, Donostiko auzoan, eta ez dakit, guantxe aztuta daukat, baina Gipuzkoan hainbat herritan, Zarautzen ere bai. Gipuzkoatik kanpo ez? Gipuzkoatik ja lapur dira, inun. Bueno, hori da. Bizkaia eta ez duzu probatu. Bizkaia ez du probatu. Probatu beharko zenuke. Bai, zure gomendioa da, ez? Nien bizi Bizkaia, baina, bizkaitarra izan da beti bakizu. Nafarroak gogo handigo eman izan dit, behitu. Ez dakit zergatik, baina... Nafarroa ondo bizi gara. Bai. Euskazu gomuta bereziako lan Ibarrako haurtzarokoak edo zerbait idealizatuta daukazun ordutik edo ez, idealizatuta baino kontrakoa. Niretzat Ibarrak oroitzapen oso txarrak dakarzkit. Onak ere bai, lagunik onenak antxe aurkitu nitulako, bizilagunak, baserri batzuk ziren, baserritar haiek. Lagunik onenetakoak izan dira beti eta izango dira, horiek betirako gorde ditu, baina Ibarra niretzat oso toki txarra izan da, azkenian polizindarkeria orduan ezagutu gendun guk, gure osaba bat hil zuten, bertatik berta bizi izan, eta nik harekin lotzen dut asko. Gero beste osaba bat ere suizidatu nintzen, eta ez. Netzate, Ibarra zoritxarrez hori ere bada. Hendaia lasai gustora bizitzeko lekua. Bueno, munduko herririk animatuena ere ez da, igual, ez? Bueno, Hendaiak ditu alde honak eta txarrak, noski, herri guztik bezala, ez? Ona, zabaldegi hartan, natura eta itxasua, umentzat toki aparta da. Hizkuntza aldetik, pelea handia daukaguan, ez da? Eta gero, ume horiek handitzen dielaik, nerabe bihurtzen dielaik, behar bada ez da tokirik onena, ez dagolako haientzako bilgunerik, ez da inerrexaia bizimodua oso sakabanatua da. Irunera pasatuko dira, ez da? Asko Irun aldea, Donibanera ere bai batzuk, baina hor puskatzen die gauzak, ez da, nera bezaroan. Aspaldi honetan eko movida handia dago etorkinen kontuarekin, Irun Hendaia artean, ez da, Irunetik Hendaiara pasatu, jendarmea kanpora bota, eta hori bizitzen duzu, hor bizi zaetenok gertutik edo ez zaeten enteratzen. Egunero sekulako hilarak egiten ditugu askotan, batez ere polizi frantsesak antxe daukalako kanpin denda eta guzti jarria dauka, handik ez moitzen. Egunero kriston hilarak sortzen dituzte, apropos egiten dute, behar bada arrazakeria ere leporatu zaielako, ez da? Ezaugarri jakin batzu dauzkatena bakarri gelditzen dituzte, eta hori leporatu zaienez, pentsatuko zuten oso ondo, guen dena geldituko zeate. Eta gaur, konkretuki honea etortzeko, bazien polizi frantsesak eta onuntza Polizi Nazionalak, eta Areaxo, Guardia Zibilak, eta Ertzainak ere ikusten ditugu. Hortxe daude, foralak bakarri falta zaizkigu. Bueno, Wikipedia ditxosozko horretan jartzen du Garbine Ubedagoiko etxea, euskal idazlea, diseinatzailea eta politikaria da. Hola, zu eroso sentutzen zara definizio horrekin da? Ez. Wikipediakin badaukat nik nire burruka nahi bazu. Batetik jartzen dulako, ni politikaria naizela, hori ez da egia. Duela mende bat, izan nintzen zinegotzia,
Tolosan, 6 hilabete baino gehiago ez nuen aguantatu, niretzat politika amukatu zen. Naiz eta politikak grina pizten didan eta jarraitzen dudan, baina ni naiz politikaria eta ez naiz izango. Eta batetik hori, eta beste alde batetik, ez euskarazko Wikipedian, baina gaztelaniazkoan sartzen baldin batzea, nik ez dut ulertzen, zergatik jarri behar diaten, Garbiñe Úbeda nazionalidade espainola. Zerta datorren datu hori. Euskarazkoan ez dago. Euskarazkoan libre deu, nazionalidadea aipatu behar izan gabe. Ze, oraindik ez dut ulertzen, datu horrek zer esan dezaken niretzat. Osea, nik ez du nire burua horren arabera definitzen, zergatik definitzen dute haiek nire burua horrela, ez da? Baina ez da moduik hori aldatzeko. Claro, eske nork idatzi du hori, Wikipedia da, edo nork idatzi dezak, ez da? Hori diotez, mania pizka dizun edo nortak sartzen du. Zirikatzeko, espainiarra, edo politikaria, edo... Baina ez dago aldatzeik, Ez dago aldatzeik. Ez dago aldatzeik. Bueno, ni dakitela. Behintzat badaukazu Wikipedia euskeraz eta erderaz. Eskekatu hori, Nik uste dut errespeto kontu badala, ez da? Personak nola definitzen dien. Gure DNI-ak definitzen du zer garen? Nik uste dut ez. Eta izatekotan galdetu inberko didate, ez da? Nik nola nahi deten agertu edo, baina ez da modurik. Dena da, berdin, zurtetan jaiozean, ze ikasketa egin dituzun, eta zein dan zure DNI-a. Horrek, justuki, 3 gauza horiek ni enote bate definitzen. Ez nun jaio nahi zen, adina, behar bada horrek geixio, nazionalidadeak ere ez. Beraz, Wikipediarekin daukatean burruka. Horrek ez zaitu definitzen, baina bai izan zarela kazetari, ez da? Marrazkilari, diseinatzaile eta idazle. Hori da, saltzera. Azalduko nuke pizka bat ibilbidea nola izan zen kasetaritzatik abiatuta? Dena zirkustantziala izan da, nik ez neukan kazetari izateko inungo grinarik, nahi nun idatzi, baina nire garaian, uste dute, idaztea behar bada luxua zen, edo argitaratzea, hobeto esan, ez? Eta ni gazten itzala, hortxe eferbeszentzi handi bat bazeon, euskararen munduan, argia zala, eta Euskaldunon egunkaria zala, eta hori danak, ez? Horra aldatu nitzani, eta hori izan zen nire bidea, ez? Hortik sartu nintzen kazetaritzara eta irudi mundura ere, bai, irudia marrazki egintza hori lehenagotik banon, txikitako afizioa, ez da? Eta argiara lehenbiziko zailatu nintzen, Josemi Zumalabe oso lanpentuta zebilelako eta beak ja denborek etzeukelako azalak egiteko, argiaren azalak egiteko, eta nire lehenbiziko lanak horiek izan ziren, diseinatzea, eta azalak egitea, eta ez neukan idearik ere, hola zan, mundua hola zetorren ikaste genuen eskarmentuaren arabera, ez? Eginez ikaste genuen, horretzun balio ikasketak azkenian ikaste zenuen, hori, eginez, hola izan zen nire bidea, eta orduan pixka lardaxka hortan hasi ditzen, marrazten, diseinatzen, idazten, nik banun idazteko gogua, baina orduan oso zintzua ginen. Eta diseinuan behartzen gehiago, diseinora jartzen zinen, ez? Edo, hontan behar da laguntza gehiago, horta jarri ginen. Nik, bai, ez nolago berezirik, ez diseinurako, ez kazetaritzarako, areago, nik esan gurukeni oso kazetari kaskarra izan naizela. Nik kazetari lan gutxi egin dut, gehiena zutabe egintza izan da, gehiago, zutabeak, horietan bai, horietan askoz gehiago lotu naiz, baina gero kazetaritzan elkarrizketak tira, baina erreportajeak egitea eta hori ez da, bat erresa izan niretzat, batez ere kazetaritzak baditu delako bere arau estuak, ezin dezu lehen personan idatzi, ezin dezu zure iritzia eman, beti besten entrekomilatuak sartu behar dira, eta nik hori oso gaizki eman dut. Ez que bi modu diferente dire idazteko, ez? Kazetari gisa eta idazle gisa fikzioa sortzen duzunean, ze abantaila, desabantaila, zeinekin gustorago edo zegai edo ez dakit. Dudai gabe lehen personan idatziz, ez da? Lehen personan edo zuretik hobeto esan, ez da?
Egia da, kazetaritzak ematen dizula ere zuretik idazteko modua. Azkenean, zuk ze horrek aukeratzen dituzu gaiak nahi badezu, baina idazteko molde hortan nire naiz oso ondo konpondu. Nire kazetaritzako azken hilabeteak, esango nuke izan diela berrian, Baionako delegazioan, eta berehala utzi nun, hain justu horregatik, zurruna irutze zitzaidalako, nik ez dute hori estudiatu, eta beraz, ez daukat klabe hori sartua buruan, ez? Orduan, nahi gabe sartzen nun lehen personako zerbait, demagun bat, eta irrita iten ziaten atzetik, demagun ez, eta jo, hori ez da niretzat ona izan. Beti fikzio asko zobia da, fikzioak batetik gauzak esplikatzeko ere hobia dalako nire ustez. Norberaren filtrotik. Helarazteko eta salaketa egiteko eta... Bai, zutabegintza hortako hobia da, ez? Bai. Fikzioa nik ustez gehiago jolasa dela, nire kasuan, Jolasa eta gauza kontatzea, eta batzutan errealidade bat kontatzea ere bai, ez? Hobei xilik novelan egin nun moduan, azkenean errealidade batetik abiatu zen novela hura, ez? Gure familian gertatutako gauza bat, gertaera batetik abiatu zen. Baina ez nion nik tajuik hartzen kazetaritzaren bidetik, askoz ere emankorragoa iruditzen zitzaidan fikzioaren mundua. Besteak beste sentimentuak erakutsi ditezkelako, eta kazetaritzan ez? Ez zureak behintzat, bestenak bai, baina zuk zureak ezin dituzu. Ni horrek ikaragarri zapuztu nahu beti. Eta lehen aipatu dugun hori, etorkinekin gertatzen ari da, Hendaia eta Irunen artean, eta hori kontatzeko, salatzeko zer da egokiagoa. Kazetaritzako zutabe batzuk edo liburu bat ondo idatzia edo zer da efektiboagoa. Nik uste kasu hortan dena dala efektiboa, ez? Baldin batzuk kazetari hon bat, datuen gainean sekulako liburua idatziko dizuna, zenbat jendek pasatzen da, zenbat jende ikusten deun etxepean galdezka, galduta, zerraio indezaken, beti atzera begira, polizia etorriko zaion. Gauz horiedanak sentimentuz kontatu ditezke, noski, baina datuen bidez ere bai, ez? Nik datuen bidea, ez nuke aukeratuko ni txarra naizelako, ez berez metodoa txarra delako, nik ez dudalako balio. Nik besteari helduko nioke errexago, ez da? Ze sensazio dan jende horiek kalian aurkitzea, ze sensazio transmititzen dituzten, eta era berean guk ze aurpegi, ze keinu sorrarazten diegun, ze beldurrez etortzen dira gure gana ere, galdezka edo, ez? Nik uste hor badagola mundu oso bat, fikzioaren bidez, edo zutabeen bidez, edo sentimentuen bidez kontatu ditekena, eta datuek aina balioko luketena, ez? Baina, nik uste norbeak bilatu behar dula bere bidea, eta neria kazetaritza ez da. Garbine Ubeda Goikoetxea Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria da 2018tik. Baina idazleen ordezkaria ez ezik, idazlea ere bada. 2013 urtean argitaratu zuen bere lehen eleberria, Hobe isilik izenekoa, eta bigarrena, Sasi Eskola, 2018an. Handik 2 urtera ateratakoarekin, Esan ezinak izenekoarekin, gaztei zuzendutako trilogia bat osatu du. 1980ko hamarkadako Euskal Herrian girotuta dago, eta editorearen hitzetan, Ubedak gazte literaturari dagozkion estereotipoei ihes egin die hasieratik, oso libre ibili da. Trilogiaren 3. ez ezik, 9 kontu txiki narrazioa ere kaleratu zuen 2020an. Argitaratu zuen lehen liburua hala ere, ez zen ez novela bat, ez narrazioa, saiakera bat baizik. 2009an atera zuen, 1000 ezker du izenburua, eta bertan ezkerra izateari buruzko hausnarketak eta esperientziak biltzen ditu arlo askotakoak. Artea, musika, literatura, kirola, logika, matematika, fisika, kimika, genetika, neurologia edo psikiatria. 11 urte geroago, beste saiakera bat plazaratu du Buktegi plataforman. Zaharkitze programatua du izena, eta aurrez Loraldia jaialdiaren ekitaldi batean aurkeztu zuen, Don Inorrez taldearen musikarekin, eta Maialen Arzaiuz eta Onintzaen Beitaren bertsoen laguntzarekin. Zaharkitze programatuan, euskeraren etorkizunaz gogoeta egiten du, gizakiaren evoluziotik abiatuta. Denboran atzera eginda berriz,
Kronikaren esparruan, Negu Gorriak taldearen Ideia zabalduz tur 85 idatzi zuen 1985 garren urtean. Eta kronika, iritzi zutabe, artikulu, erreportaje eta abar idatzi ditu Euskal Herriko hedabide askotan. Argia, Euskaldunon egunkaria, Berria. Ikusentzunezko medioetan ere kolaboratzen du, adibidez, Euskadi Irratian eta Euskal Telebistan. Eta normalean estilo zuzena eta zorrotza darabi, gordina ere bai batzuetan, eta ingurumen eta gizarte gaiekiko kezka agertzen du. Zeuk esan duzu erronka gozagarria da literatura, eta detailetxo bat ez du, batez ere gazte literatura. Eta hori da gehien bat idatzi duzuna aspaldi honetan, ez da? Bai. Hori, konbentzi duta esaten duzu, ez eizu iruditzen zailagoa dela gazte literatura idaztea, helduentzako literatura baino? Ez dakit zailago da, nik uste hasteko dela bate prestigioik ez daukan gauza bat. Eta ni horren kontra nago. Orduan, behar bada, eoskorkeri horregatik heldu diot ere, ez? Nire ustez gazte literaturak izan beharko luke bestea daukan lekua zergatik, ez? Gaztentzat idazteak ez du esan nahi, aparteko gauza bat idazten nahi zeanik, eta gaztentzat idazteak ere ez du esan nahi, helduentzat ere idazten ari etzarenik. Nik uste gaztentzat idaztea dela, batez ere gaztea jartzea protagonista. Netzako hori da, ez da askoze gehiago gazte literatura, ez da hizkera sinplego bat erabiltzea, hori danak niretzat ez dira, behar bada norbaitentzat izango die, baina niretzat gehiago da jende horri beste arreta bat eskaintzea, ez? Hor galdu iten dielako, ez? Hor literaturatik, helduen literaturara, hor tarte hortan galtzen dalako ahalegina handia. Horregatik jotzen nire oso zaila iruditzen zait, bazuk egin duzuna, azken trilogia hau gehien bat nerabei begira dago, eta nola asmatu, haien gustuekin edo, ez? Bai, nik ustete... Gazte, nerabei ezai ezer gustatzen, printzipio hor dana da kaka bat, eta... Baina nik ustete ez dela benetan egia, ez da ez zaila gustatzen, nik ustete ite zaila nekeza irakurtzea, galdu dutelako ohitura, eta beste modu batea funtzionatzen dutelako, eta gero nerabea dira. Nerabeak beste abiadura batean dijoaz, hori hola da. Hori definizioz da horrela. Orduan, gaztentzat idazten dunak, pentsatu behar du, ez dula bestseller bat idatziko, ez ditula denak ere lotuko. Behar bada norbaiteko ingo ditu kalkuluak, eta behar bada lortuko du. Nik ez ditutola kalkuluak egiten, nik egiten dut, pentsatuz, jende asko ez dula irakurriko. Batzuk saiatuko diela, eta lotzen dien hoiei, behondeiela, ez? Baina ez da lain sinplea. Baina, eraberian gaztentzat behar dula denetik. Eta gazte horiek ere, helduen literaturari ere helduko diote noski, zergatik ez. Nik uste eskaini behar zaiela, beste hizkuntzatan ere baduten hori dana. Eta hori zaila da, gure txikitik oso zaila deu, baina, alegina hain behar da, ez? Eta zaila da, bai, baina zailtasunean azitakoa, gea. Euren sentimenturi tak horrez hori da. Bai, nik uste dela beren tokian jartzea, edo. Eta nire kasuan izan zen, ni nola jarriko naiz haien tokian, ni ezpa naiz gaztea. Itzuliko naiz nire gaztarora, eta hoxe izan zen nire jokua, ezta? Nire gaztaroan aixego idatzi nun, nire gazten itzen garaia islatuz. Eraberian bada garai bat, haiei pixkat urruna ite zaiena, eta urruna ez ezik, ez ezaguna. Behar bada gehiago dakite, asko lehenagoko kontu ez, eskolan hitz egiten zaielako, ez? 36ko gerraz, honi zer dakit, lehen mundu gerraz, bigarren mundu gerraz, segun nun bizizian, ez da? 80ko hamarkadaz, ez da gizeinek hitz egiten dien, ez bada pixkan nostalgiatik, ez? Musikaren nostalgiatik, edo nik hori dena saiestu dut, niretzat 80ko hamarkadak nostalgiatik ez du ez zer, oso garaitxarra izan zen, baina eraberian kontatu egin behar da. Eta kontatu behar da, gaztek ere harrapatzeko moduan. Hori da nik egin dudan, saioa lortu dudan, segurazki ez, baina Eukituzu gero hitzaldiak eurekin, aurkezpenak, eta hori, eta ze harrera sumatu duzu nerabe horien gaze. Txikitzuen ganazoa zenea, edozen txorrada kontatuta, zuralde auskazu denak. Igual batxillerko jente goiko maietan, igual baita, baina hor nerabeen tarte horretan,
Nera tarte horretan, nik sorpresa onak hartu ditut. Hasteko, eta txarrak ere bai, ez? Nerabe horiek ez dutela euskaraz hitz egiten, naiz eta euskalduna dien, eta horrek segulako txokea sortu dut niri, ez? Eskola batea jun, ikastola batea jun, eta haiek zuri galdera euskaraz egin, baina ben artean gaztelaniaz. Niri hori ez zait oso ondo kabitzen, baina bueno. Baina sorpresak izan die, lotu dienak, eta lotu die, behar bada emakumeak edo neska gehiago, protagonista neska dala gore bai, ez dakit. Sorpresa honak izan dira, eta jakinmin bat erakutsi dute, eta gero nik iten ez detena da, liburuaz zehazki hitz egin. Nik uste liburua norberarena da, eta bakoitzak irakurtzen du bere modura, eta bere konklusioak ateatzen ditu, ez? Orduan nik ez dut, nolabait esan da, kaka esplikatzen. Nik ez dut nire liburua esplikatzen, ez dut galderan bat iten badiate personajeari buruz. Haizu, baina azkenian zer izango du erromantzerik alakokin, bueno, batzutan erantzuten die, baina saiesten dut pixka bat. Juten naiz, gehiago garai hartaz hitz egitea, eta garai hartako gazteen grinez hitz egitea, ez? Eta konparatzera, ez? Konparatzera, 80ko hamarkadan gaztek pentsatzen zutena, beren egoera, etorkizunik eza, oidanak bazeuden orduan ere, ez? Eta, bueno, ez dakit, uste hor film polita sortzen dala, batzutan, gaztetxoekin. Gehien lotzen dianak, kuriosoki izan dizuten, neskak dira, mutilak isil-isilik oten dira. Hori edozin adinetan ia, neskak hobeak dira, irakurtzerakoan edo... Nik uste errezago lotzen diela. Gero sorpresa izaten da, olako tokitan, berehala harrapatzen diozu, jende gazte horri, zeinek daukan irakurtzeko gogua, eta zeinek idazten duen. Ze garai hortan, adin hortan asko idazten da. Idazten da zure egunerokoan, zure poesiatxoak idazten dira, gauzak ezi aldatu. Nera bezaroa da, zure barrua ateatzeko garaia, eta idatzi asko egiten da, eta berehala antzematen duzu. Zeinek idazten duen, behar bada gaztelaniaz idazten du, baina antzematen duzu berehala. Ze horiek, idazten duten horiek badi joaz, beak ez daukaten tresna baten bila. Behar bada galdetuko izue, eta nola bururatu zitzaizun personaia horri ez dakiz zer lotzea. Eta berehala kontuatzea, hau, aida, zerbait kontatu nahian, eta bere gauza kontatzeko tresnaren bila da, berehala kontuatzea. Hori du polita. Bueno, zu gure lehendakari, presidenta, edo ze titulurekin sentitzen zara gustorago. Bitu, aspaldi honetan... Lehendakari zatolako ja modaz pasauta dut, ez da? Lehendakari, ni aspaldi honetan burruka nahi naiz titulitis horren kontra, ez da? Oso rantzioa iruditzen zait. Ez dakit euskeraz nola esan izen hori, Bueno, kontua da, segait izartu zinen hor, edo... Damutu zara, marroi bat izan da, hasieran espero zenuena izan da, edo... Sartu nintzen, Jason Osororen erruz, edo berari esker ezagit oso ondo zein erabaki ez. Bai, sekulako lana da, dudaik ez dana, ez? Baina eraberian, ematen dizu, ez dakit, kolektibo baten zentzua, nahiz eta batzutan kolektibo hori ez dan existitzen, nik ez dut ikusten batzutan, ez? Ikusten dut idazle bakoitza bere kabuz dabilela, bere kasa, eta arrakasta lortu dunak oso ondo, baina ez di bestei begiratzen gehiegi, eta arrakasta igeztunak nahi du bestek bezala, baina ez da kolektiborik ikusten, ez? Eta justuki elkarteko hori ematen dizu, ez? Sentitzen duzu zorte hori, zuk ikusten duzu kolektibo bat, beste behar bada ez, baina zuk bai, eta nahi duzu hori dana pixka bat gehiago elkartu, zaila da, baina bueno, hor dago erronka, ez? Oso gureko jagara da, eta bakotza bere kasa da. Bai, ofizioa bea ere, esango nuke olaxekoa dela, baina ofizioa aldatzen nahi da. Eta gero eta gauza gehiago egiten ditu idazle batek beste arte batzuekin lotuta, marrazkilariekin, musikariekin, hori ikusi deu, hainbat ekimen sortzen die, ez? Idazle, musikari, nizerrakiz. Orduan, hor, badaukagu zeikasia, ez? Badaukagu partekatzen ikasteko zea hori ere, Eta eraberian, kolektibo baten premian nik ikusten dut. Ez dugu lortzen,
nik uste idazle elkartea sortu zanean garbigo ikusten zela hori, eta orain zentzuri pixkat galtzen nahi da, ez? Eta berrasmatu beharra dukagula, ez? Elkartea zertarako nahi deun, baina bueno, hortan egia. Garbine Ubeda kazetari ezagutu nuen, Zeruko Argian. Kazetari lan gisa hartu nuen Negu Gorriak taldeak Europan egin zuen birari buruzko kronika liburua. Hurrengo liburua ez nekin ja, zer zen berdin zitzaidan. Kazetaritza soila etzen behintzat. Han hitz egiten zidan, ezagutzen ez nituen 11 konturi buruz, eta gai nahiko bitxi bat gai hartuta gainare, eta zan esker izateari buruz. Horren ondoren etorri diraia novela eta gazte literaturako trilogia bat. Denak zeharkatzen dituen leitmotiv bat aukeratu beharko banu, segurazki desagertzearen ideia izango litzateke. Desagertutako pertsonak, garaiak, giroak, memoriak agertzen direlako nire ustez behintzat, haren lan guztietan. Nire kasuan gaur aukeratu dudan pasartean, nik ezagutzen ez nuen pertsona bat berreskuratzen lagundu zidan. Julian Ajuriagerra izeneko psikiatra nazioarte mailan ospetsua, baina hemen ezain ezaguna. Ikasi beharko dugu zergatik. Eta hemen doa pasartea pixka bat horretaz hitz egiten duena. Surrealistek zehazki, sarritan jotzen zuten zaintan deituruko ospitale hartara, eta ohiko estampa izaten omen zen, kasura, Paul Eluard, Luis Buñuel, Mars Ernst edota Andre Breton bera, 36ko gerra zibileko errefuxiatu mordoarekin batera, Frederic de Langladek apaindutako gela batean solasean aurkitzea. Ajuriagerra eta beste zenbait psikiatra gazteri gaueko zaintza egokitzen zitzaienean batez ere, orduak ematen omen zituzten elkarrekin psikiatriaz, politikaz, Bigarren Mundu Gerraren atzaparra luzatzen hasia zen, erlijioaz, poesiaz, arteaz edota filosofiaz eztabaidan. Mota honetako eztabaida guneetan sortuko zen psikiatrikoetako espetxe eredua apurtzeaz arduratuko zen mugimendua. Ajuriagerrak zioen gizan, gaixo psikiatrikoaren istea ezin baitzen askatasunaren arazotik bereizi. Aipagarriak dira Parisko Batia deituriko taldean, euskarazko batera hitzetik hartuta dago izena, egindako ahaleginak edota Genebako Beler Klinika Unibertsitario Psikiatrikoan bere ekimenez antolatutako sistema guztiz berritzailea. Zentroa irekitzeaz batera, ospitalez kanpoko laguntza eta asistentzia estrukturatu zuena. Europako toki askotan jarraitu beharreko etxenplutzat hartu zena. Baina haren izena urrez inon idaztekotan, haurtzaroari dagokion esparruan egingo genuke lehenik eta behin. Erabakigarria izan zen bere ekarpen ugaria, haur psikiatria helduaren ganakotik banatu eta zientzia autonomo gisa finkatzeko. Edota garapeneko neuropsikologia bezalako espezializazioei eta ikerketa lerro berriei bidea lautzeko. Ba horixe, pertsona desagertu bat niretzat, azaleratua. Hortik, tronu horretatik, hortik goitik, orokorrean zelan ikusten duzu, gure sorkuntzaren, bueno, kalidadea, osasuna, edo ze, nola ikusten duzu? Bueno, gero eta malgutasuna handigua ikusten dut. Era berean ikusten dut gauza batzuk ez dela aldatzen. Esate bateako gauza batzuk modan jartzen dienen, horiek bakarrik ateratzen dira aurrea, eta ez da ikusten euskal literaturan daukagun aniztasuna edo oidana ez da ikusten, baina hemen idazlea ditugu kolore askotakoak, gauza asko idazten dituztenak eta modu askotara idazten dituztenak, baina ez dute ikausgarritasunik lortzen bestek bezala. Izan diteke, gure txikian ez dulako hortarainoko ematen irakurlegoak nahi badezu, ez? Baina nik uste lortu beharko dukela hori ere, ez? Ikusgarritasun gehixio eta ematea, eta ez jutea beti bide bakarretik bezala, ez da? Batzu jartzen dira modan eta hori bakarrik ikusten ditugu. Lehen hori hola zan, guain ere hola da, ez? Bueno. Askotan kejatzen gara, esaten du, diru publiko gehiago beharko litzateke, gure literatura pizka bultzatzeko, eta hori nola ikusten duzu? Zuk uste duzu diru kontua dela batzutan, edo aitzakia da, edo...
Edo ondo portatzen dira, behar bezain ondo portatzen dira ja, instituzioak... Ez dakite, nik erru guztienik instituzioi botako ez da. Egia da batzutan karentziak ikusten diela. Baina esango nuke oroar guk behar duguna ez dela literatura igilo ematea, baizik diglosia hau puskatzea, ez? Eta euskal munduak beste zabaltasun bat eta ikusgarritasun bat lortzea, eta hori ez dugu lortzen. Eta hori ez dugu lortuko literaturaren bidez bakarrik, behar dugu, ez dakit, inbertitu behar da zentzu zabalagoan, ez literaturan bakarrik, iruditzen zaite. Horre bakarrik ez du eragin behar da erabiltze hortan, ez? Askoz gehiago erabiliko bagenu, askoz gehiago sentituko bagina euskaldun, ingo genduke. Gertatzena gaur egun, askotan gure burua ez dugu hola definitzen, ez? Zuzertzea, euskalduna zea, zuzea, ez da egin hola esan. Gure gazte garaian, euskalduntasuna gure definizioaren barruan zeon, ez? Eta hori bilatze gendun. Euskara da, definitze gaituna, guain ez da inbeste hori. Orduan, gauzak askoz ere zailago die. Eta gure izaera ez badeu hortik definitzen, errezago jo dezakegu beste hizkuntzetara. Zergatik ez? Ez dugu gure izakera jokuan jartzen, ez? Gaztelaniaz hitz egiten dugun bakoitzean, edo ulertzeiazu. Netzako hor dago inbertitu beharra. Hor, gure nortasunaren parte dela sinistu behar dugu, eta euskarai beste indar bat eman. Baina zaila da, zaila da, mundua datorren bezala, gero eta abiadura handigu handijoa, gero eta nasmen handigoa dago, oso zaila dago, oso zaila. Hizkuntza oso handia dauzkagu inguruan, ez da? Horiek ere badauzkate euren idazten elkarteak eta horiekin harremanik edo alkarlanik edo bakoitza beraldetik eta pizka bat mesfidantzaz behira eta besteari, ze jarrera sumatzen duzu? Saioak egiten dira, baina zaila da, ze kurioski beste hizkuntza horiek, gure aldamenean dauden hizkuntza horiek, ere zanpatuak sentitzen dira. Nik ikusten dut frantses kultura oso urduri dabiltza denak, beren frantsesa galtzen nahi delako, edo, lehen izan ziren puntakoak kultur mailan edo beren hizkuntza izan da, hizkuntza kultua nahi badezu, edo hizkuntza globalizatua, edo guain ez da, guain inglesa da, eta beren tokia galdu dute, eta orduan oso urduri dabiltza horrekin, beren hizkuntzan ere barra sartzen dira anglizismoak edo inglesezko hitzak, orduan urduritasun hortan ze esan behar diezuzuk. Nenei batzutan pentsatzen dut merezia daukazue. Zuek ere hola jokatu dezue bestekin, baina ez dute ekuazio hori hain errexi ikusten. Haiek ikusten dutena da, beraiek inbehar dutela alegin berezi bat bestek jan ez dezaten. Eta orduan, zuk haiekin zaila dezu. Beak zurea ez dute ikusten dute beria. Eta berdin gaztelaniaz egiten dutenek, horiek ikusten dutena da zentralismo bat, ez? Ez dakit, pelea konkretuta juten baldin bazea, artistaren estatutua, edo gauza horieta zaibazea, demagun, beak ikusten dutena da beraien borroka, eta beraien borroka hortan zuk menpean egon behar dezula, estadu bat dalako, eta estadu hortan gaztelania ikusten dute. Eta zu, bai, zu ere ofiziala zea, baina ez, hemen importaduna bestea da, ez? Ez dakit nola esplikatu. Teorian bai, baina praktikan ez dizue behin ere aitortuko, orduan zaila da. Eta gero ez gaudela toki berian. Gaztelaniaz idazten dutenek normalki ez dakite euskeraz, guk badakigu. Gaztelaniaz, orduan, errezago dakigu zertaz aidian, baina haiek guri ez dute, zautzen gehiagi, ez bada itzuli edo. Orduan, batzutan da txineraz hitzitea bezala, hientzat, ez dakit, ez? Oso urrutiko hizkuntza batean hitzitea bezala, ez? Zaila da, elkarlana batzutan, oso zaila da. Gaiz guztiz aldatuz, euskarabila hitzak zer dinotzu? Euskarabila izan zen oso... Galdetu barrizu, nahi basauritarra izan da. Bai, eta zure izena behin da berriz agertu zen gainera, behin da berriz agertze zen. Euskarabila izan da niretzat deskubrimentu handi bat, pixkat errebotian iritsi zitzaidan lan hori, niri, alegia Euskarabila, Euskara taldeari buruzko liburu bat idaztea. Oso polita.
beren 25 urteak labur biltzea, eta zer egin duten, zer ez duten egin, ez? Eta niretzat, sekulako deskubrimentua izan zen, olako jende aurkitzea, baina gainera ikusten ez dana, ez? Ze alegina egiten dan olako basauri bezalako hiri batean, nun euskaldunak badaude, baina hain sakabanatuta, eta hain elkarren berri jakin gabe, ez da? Eta ze aleginak eta ze gauzak egiten zituzten batzuk, zenbat ordu eta ordu pasa zituzten hizkuntzaren berreskurapenean, ez? Niretzat hori izan da ikaragarria. Eta lekukorik, ordezkorik, jarraitzailerik ez dute topatu. Hori nahiko oso orokorra da, ez da? Bai. Betiko veteranoak hor dabiltza euskera taldetan, Basaurin eta leku askotan ikusten dut. Baina gero lekuko hartu behar dutenak nekez topatzen dira, ez? Bai, ez da harritzekoa. Gure euskararen burruka ezin dezu instituzioen esku bakarrik utzi, baina eraberian norberaren zamaren gainean ere ezin dezu utzi. Eta hori izan dira euskara taldeak, sekulako alegina, sekulako ordu pila pasa dituzte batzuk, zerbait egin nahian. Orduan, errelebo hori nola pasa behar diozu gazte bati? Ze esan behar diozu? Antzeko gauza bat gertatzen zain idazle elkartean, Ze esan behar diotu urrengoai? Kriston ordu pila pasako dezu eta ez duzu putzik obratuko. Ba, ez da erresa hori transmititzea. Eta jendeak, nik uste beste grina batzuk bat ditula. Euskararena bai, baina ez du hola bizi nahi. Ustete hor, zerbait asmatu beharra daukagula, eta ez dugula asmatzen, ez da? Herri mugimenduak behar ditugu, eta behar da, jendeak herrixea egitea gauzak, eta ez administrazionezko ustea dena, ze eske orduan, ez dakiz ze atea diteken hortatik, ez? Baina ez da bat herrixa hori, Askoz gehiago luzatu gintezke, honekin oso interesgarria da, zuri entzutea, plazerra handi bat izan da. Plazerra nerea zurekin hitz egitea, aspaldiko partez. Bai, baina, utzi beharko dugu. Oso ondo. Ederki. Bueno, urrengo saioa neri dagokit eta Juan Luis Zabalarekin arituko naiz berriketan. Elkarrizketa sakon bat iten saiatuko naiz.